Para mí lo primero que es el mercatu o que representa el mercatu es la lucha para parar aquel plan urbanístico impuesto que dejaba las viviendas de tantos y tantas vecinas de forma vulnerable. Es en definitiva la solidaridad de todo un barrio y un pueblo con esas vecinas y también de la defensa de un modelo de barrio diferente y participativo. Otro fruto de aquella lucha contra el plan fue que verdaderamente el barrio se reforzó como comunidad, ¿no? Como comunidad de vecinos, de vecinas y demás, ¿no? Y yo creo que el mercatu viene de alguna manera a reforzar eso y se convierte en el vehículo que tienen las vecinas y vecinos para ponerse los guantes y construir otro barrio, para revitalizar un barrio que viene deteriorándose en los últimos años, ¿no? Y que ya no hay que esperar. Manos a la obra, todos y todas, a construir un barrio, nuestro barrio. Pero ahora, mirando al futuro, yo creo que el mercado tiene que seguir siendo lo que viene siendo, ¿no? Otra forma de hacer las cosas desde las personas, para las personas, una manera de empezar o el proceso de construir los barrios, los pueblos, construir un barrio diferente, un Portugalete diferente, una Euskal Herria diferente, empezar a querernos desde aquí, que otro mundo es posible. Guretzako merkatua, funtsezko pieza bat da alde zaharrean. Hemendik Casa Vicenten urte bat beteko dugu orain eta beraiekin hasten ari gara. Merkatuaren proiektua osatzen duten pertsonek, ikasleak, irakasleak, umeak, antolatzaileak, familiak, danak, parte hartzaile aktibo bihurtzen gaituzte egunero. Alde zaharrari, giro izugarria ematen eta leku hobeagoa bihurtuz. Para nosotros el mercado significa esperanza, esperanza en lo que nos traiga en el futuro tanto al barrio como a las personas que vivimos y trabajamos en él. Y vida y alegría también está dando. Guretzako merkatua hasi zen izaten, umeekin eguraldi txarra egiten zuenean jolastera etortzeko lekua. Baina gero denborarekin Bai, beste gauza bat bihurtu da. Orain ekintza askotan parte hartzen dugu eta, beno, pues hemendik ibiltzen gara aurrera eta atzera eta egia da alde zaharrari beste bizitza bat eman diola. Jendea etortzen da hona, orduan kaletan ibiltzen da be bai, tabernetan eta holan eta Giro hobea nabaritzen da merkatua irekita dagoenetik. Bai. Zatoz merkatura! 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 Zatoz ospatzera! Zatoz ospatzera! Zatoz ospatzera! Zatoz ospatzera! Zatoz ospatzera! Zatoz ospatzuten!.